Anaiarrebak zarete. Gurasoak zaintzeko txandak egiten dituzue. Nerea, joan den asteburuan, Jonek ezin zuela eta zu joan zinen gurasoak zaintzera haren ordez. Asteburu honetan ere, zerbait suertatu zaio Joni. Naiztanik ez daukadan, ia indarrik, ezin dezaket izan, inoiz egun txarrik, ta zuri esatea, da alperrik, uste nuen etzela, aipatu beharrik, zaintza ez dela neskon, kontua bakarrik. Gizon emakumeak batzutan bi mundu, hurbiltzen doazenak segunduz segundu. Nere arduratik ez nuke nahi urrundu, hau luzerako doa, hori da seguru, malgutasun pixka bat euki behar dugu. Malgutasuna ez da gure arerioa, baina guztiok dugu gure balioa. Gaur kontzertua bihar da amodioa, ta etzi auskalo zer ez da serioa, nik ere badut nere bizi propioa. Esan dut ama ez da sendatuko harin, gaur ordezkatu nauzu, ta bihar nik berdin. Elkarrekiko egin behar da alegin, ni lanpetuta nago ta ezin dut ezin, ondo ez egiteko naio dut ez egin. Egiak esatean, zer nolako drama, orainak irudikan, leike iragana, ta batzunen kasuan, aitzakia dana, ez hipotekatzeko, inoiz gure plana, zaintzaile bat hartuko degu erdibana. Baina ze dirutatik dugu ordainduko, nahi baina horri egin behar diot
enekin horren beste, zenik muturtuko, egin behar bada egin, ezaketnik punto, batuta egonezik ez dugu lortuko.